Ostiraletik aurrera erosi eta trukatu ahal izango ditugu Getxo Bono kanpaina berriaren bonoak. Oraingoan 50.000 bono inguru aktibatu ditugu. Guztira 600.000 bono izango dira. Hau da, iaz baino 200.000 euro gehiago. Ekimen honen bidez espero dugu mugituko den negozio volumena ia 2 milioietakoa izatea. Pandemian zehar zenbait negozio deskubritu ditugu gure herrian daudenak, gure herrian kontsumitu dugu, gure herrian erosi dugu eta joera horrek jarraitzea espero dugu. Guztion artean suspertuko ditugu osasun, kirol eta kulturarekin lotutako merkataritza, ostalaritza eta aisialdirako zerbitzuak. Horregatik, Getxo Bonoak erostera animatu nahi zaituztet udalerriko establezimenduetan kontsumitzeko eta horrela gure etorkizuna eraikitzen parte hartzeko. Bonoak abenduaren 31 arte erosi edo trukatu ahal izango dira eta kanpainari buruzko informazio gehiago nahi izatekotan getxobono.eus webgunean izango duzue.